Kaixo, astelen honetan branding content edo edukien marketingaren inguruko 3 kanpaina aurkeztuko ditut. Hona hemen, historian egon diren 3 kanpaina ezberdin. Bat, ia mundu guztiak ezagutzen duen Popeye Teresaia. 1930 urtean sortu zen Estatu Batuetan. Helburua ezpeinaken kontsumoa areagotzea zen. 2. Orain dela 10 urte Melbourneko metroak egindako kanpainan, Dance Way to Die. Animazio erakargarri eta abesti itzaskor baten bidez, garraio publikoak izan dezaketen arriskuaz kontzientziatzea helburua zuen. 3. 2021 urtean Cruzcampok egindako kanpaina, Con mucho acento. Garagardo marka honek balioan jartzeko, adimen artifizialaren bidez Lola Flores berpiztu zuten, benetakoaren boterea defendatzeko. Kanpaina hauek ezagutzen zein dituzten, hurrengoko azenetako kafen egongo gara.